Bai, atzaldeon, Garbiñeso kutxa naiz, Noaingo Musika Eskolako zuzendaria. Gaurko hontan Goberri aurreko kontzertu bat emanen dugu, ekarri dugu Espartza, Galarko Espartzara, ekarri ditugu fanfarre eta hainbat musika tresna, ba, kontzertu bat emateko. Baita ere gurekin egonen da Galarko abesbatza eta beraiekin batera egiten dugu kontzertu hau. Eta beno, herri guztiarentzat, Galar guztiarentzat eta hementxe gaude. Adine guztietako umekin eta jendearekin eta alaitzeko pixka bat ostiral hau.
Oh.
esto más que un trabajo es una forma de vida y yo he decidido vivir así. Etanik. Y yo. Etanik. Todos los días y también en Navidad. Nafarroako jakiak. Denok dakizkigunak. Laktubogo eta. Bertako produktuak erosita, hemengoentzat lana lortzen dugula jakin badakit. Horregatik, esnea erosterakoan, Lakturale aukeratzen dut. Gure abeltzainen esnea. Lakturale, Nafarroako abeltzainen ekoizpen integratuko esnea. Kategoria gorena.